baziren bi egunkari aski interesgarri hegoaldian, bat El Dia eta bestea Euskadi Bilbon, El Dia Donostian agertzen zen, eta Euskadi Bilbon, eta gero hor zegoen ere Eskualduna Baionan. Eta hor agertzen ziren informazio pila bat, politikoak ere bai, baina baita ere euskal literaturaz mintzatzen zirenak. El Dia egunkarian egiten ziren kritikak ere aipatu dira, egunkaria funtsezko, nola esango nuke, tresna da irakuzaletasun ohitunak finkatzeko eta kultura bat ikusgarri egiteko. Euskarazko lehenengo egunkaria, eguna, gerra garaian sortu zen. Gerra bete-beten, 1927ko hasieran, eta irauntzon, hortxe San Antonio egunera arte, gutxi gora bera, ekainen 13 arte edo. Eta eguna hori Bilbon egiten zuten, Posta kalean, Euskadi egunkariaren azpiegitura aprobetxatuz, eta gudariek egiten zuten egunkari hori. Lehenbiziko urtea, bigarren zenbakia, Bilbon 1937 urtarrilaren bigarrena, larunbata. Eta orduan, hemen izugarrizko informazioa dago, batez ere, gerra garaiko historia horietaz. Horribilizien batzuk, Agustin Zubikara, Iondarrotarra, Eusebio Orkiaga, Basarri ere bai, Iñaki Izmendi, arek ja nere bordatxotik atala ja gero zerukargian izan zuna, eta gero nik uste La Voz de Espainian ere bai, atalura ja egunan egiten zuen, eta kontua da oso egunkari ez dakit, oso fundamentu handikoa egiten zutela eta moderna ere esango nuke. Irango zuen Bilbo jauzi arte edo astebete lehenago arte. Irango zuen 4 hilabete, 5, ez dakit. Frankoren aldekoak Bilbon sartu zirenean, bai Euskadi, bai beste aldizkariek eta revista guztiak, pikutara erreka jo zuten, debekatu zen, euskaraz argitaratzea eta horrelako gauzak gertatu ziren, historia triste bat, benetan. Prentsa idatziaren egoera ikaragarri motela zen, ikaragarri miserabli ezan, goaz eginen garaien. Zerukargia, hastien behin etortzen zana, gero Arantzazuko takua, eta Arantzazuko revistan ere gauza gutxi, Redentzionen artikulon bateo beste, baina oso gutxi ematen zen euskaraz. Eta prentsa eguneroko pentsak, baserrirena eta ezer eta baserrirena zen, herrikirolak, sartzen zuen asko euskal kulturaren asko sartzen zuen basarrik. Baina hoxe zuen bakar-bakarrik, euskaraz irakurri zitekena hori bakarri izan, ez zegoen besterik. Zan euskara irakurtzeko leku bakarra. Anaitasuna Bizkaian, baina orduan kontuan neko behar dugu ez zegoela berriarik, ez zegoela Euskal Telebistarik, ez zegoela goienarik, hori askotan ahaztu bitxajako, baina eta orduan zegoena zeruko argian agertzen zen. Anaitasuna, gero baitare argitalpen zera izan zana, oso gure garaien 70ko hamarkadan euskara batua. Hori argitak garbi eta irmo hartu zuen lehenengo argitalpena izan zen. Anaitasuna, dizkari bazan, anibiltza zan Adestibea, Angel Zelaietak, zuzentzezun. Juan Mari Torrealda eta zeuden hor, eta
aldizkari nire gustorako garai hartan zeruko argia baino hobea zen, modernoagoa zen. Anaitasuna hori, frantziskanoengandik sortua, baina arek ere ibilbide askoz laburragoa jakina, baino interesgarri izan zen, hori bai. Argia, astekaria, 1921 sortu, hau da, datorren urtean ia 100 urte, beteko lituzke, baina 36an bukatu zen. Zeruko argia bezalaxe, gerrarekin biak bukatu ziren. Gertatzen da, gero zeruko argia berpiztu egin zala 1963an berpiztu egin zutela, beste kaputxino batek, Agustin Ezeizak, eta gero, 80an berriz gertatu zen, kaputxinoek ja zeruko argia utzi egin nahi zuten, orduan bertan lan egiten genuenon eskutan utzi zuten, eta orduan zerukoa kendu genion, kaputxinoek eutsi ziotelako mantxeta ari, beraientzak gelditu zen, eta guk momentu hartan hartu gendun, argia historikoaren, 1921an sortu eta 1926an bukatu zen argia haren mantxeta. Hasieran, hori kaputxinotan Donostian sartzen zen, redakzioa, fraileek zuten burua, baina berehala sartu zian gazteak horre zera, eta orduan beste ikuspegi bat muten. 100 urtetan zehar, zenbat jende, zenbat belaunaldi, zenbat pertsona diferente, gaur egungo argia, aldizkari aurrerakoi eta alternatibo hortaraino, ia zenbat pauso egon diren, zenbat jende pasadan, baina beti hori erreleboa batzuek beste emanez eta etenik gabe. Miren Jone Azurtza, Mikel Atxaga, Edorta Kortadi. Eta gero Mikel Ugalde, zera Elakoa, eta nik uste horra kontu izan zeruko argia zerukoa zala. Ez gaitxe zen ekibokatu. Eta kaputxinoena zala. Orduan, nik uste hor agintian zendu da zan jende euskaltzalea, moderatua, eliztarra, alako zerbait. Gero hori aldatu izan, Zeruko argian dana egiteko zeon. Dana egiteko. Claro, zeruko argia bihurtu zen 14 herrialdeko utxetik hasita. Eta hor, babildu zen, nik hor asko disfrutatu nuen. Eta sofriture bai. Eta ikasire bai. Eta erakutsire bai. Zatik, klaro, dana voluntarioak zean. Orduan kazetaritzak ez zeukan egixe esan profesionalizateko euskal kazetaritzak zerik, lurrik ez zeukan. Zan edot, zazui hartan ez zegoen ezer bai argia, eta baina etzien profesionalak argian kolaboratzailea ziren, zeruko argian, eta ez zegoen beste ezer. Lehenbizin bihartzen plantilla bat bila. Pentsatu horri alde bakoitzean zer. Zeinekin bihartzun. Zer argazki. Maketatu. Da, etzen inor hori dana egiten zekina. Eta idazliak bilatu. Eta herritakoa ere, herritan, igual segun ze herrira bila jun. 1973an hasi nitzuani zeruko argiarentzat lan egiten Ibarko berri emaile. Herrietako kronikak oden zian, izan nintzen Bergarako kronista denbora gutxian, urte batean, ero? Iten gendun bileratxo bat, astelenetan, Baskalonduan kafea hartzen. Hango taberna batetik, kartzi ziguten kafetxoa, eta ten gendun plana nik orduako, gutxi gora bera, euskan gauza batzuk pentsatu,
ez dela ez ziren etortzen hain erraz. Eta, bueno, eta oso ondo konpontzen ginen, ila danak zian, batzuk zian unibertsitateoak, Eugenio Ibardal, eta, bueno, Ricardo Arregiz, eta, hola, eta gero, Mikel Atxaga, Salvador, jende pulamentuzuna. Hasi nintzen orduan zerukarien zerbait idazten, orduan alako bultzagile eta eragile oso garrantzitsu bat, importante bat egiko iben, gu baino askoz zara hoetzana, Ricardo Arregi, eta Ricardo Arregik zerukarien asko idazten eben. Bera izan zen, alde batetik, munduko politikagintzaren berri emoten zabana, kazetari izan handikoa, eta orduan Zeruko Argian artikuluak sartzen zituen. Karisma handiko persona, jente asko biltzen zuen. Berak lan asko joan eta inguruko jentia lanien jarri ben. Orduan bestia beste, Ramos Aizar Vitoria, Ibon Sarasola, Marikaben Garmendia, gero Arrantxoto de Bizkaia, Xabier Lete eta jente gaztia. Gazte naiz, uste dut, zala saia. Da gazte naiz horretan, idatzi zeben okrez banago Ramos Aizar Vitoriak, Andu Lertxundik, eta belaunaldi horrek idatzi joan inguru horretan. Osatu genuen talde bat, eta hor ja hasi ginen gazte naiz horria osatzen. Egunkaririk ez dago, aldizkariak agertzen dira lehenko aldizkariak, da aldizkarietan zinik idazten dabe, idazliak. Idazliak zintzu dira, jente sakona, pentsalaria, konbentutik pasateo bazara, ero fraileon bazara, inbat hobe. Dana da, astuna, sendua, sakona. Eta aldizkariak dira artikulu bildumak. Ez dago informaziorik. 76-en, ni hor redakzioan sartu nintzenen, esan dena, Mikel Atxaga zuzendari efektiboa, eta gero kolaboratzaileen arten oso garrantzitsue, eta asko zeren, kolaboratzaile gainera izendunek, baina oso garrantzitsue Amatiño. Amatiñok egiten zuen, hasieran zenbat gara izan zen, bere sekzioaren izena, eta gero bulebar irekia. Eta nire ustez, Amatiño izan zen, kazetaritza soilari, euskarazko kazetaritzari modernotasune eman zion lehenengoa. Ordura arte lerroa zan beti, paiz jenden gandik eta zetorrena, iritzi artikuluak esan dezagun. Askotan gainera, ez izen propioz sinatuak, baizik izen hori goitizenekin sinatuak eta hori dana, ezta? Ez bakarrik liburu bat atera dela, daren kritika, ez. Bihar, alako da, egitara hau da horren beste liburu aterako dira, da igaz horren beste gertatu ziren, da ez dakit zer da bestia. Da erosle, da informazio bezala, ez dakinek, Xabier Mendigurenek talako dau Ezker Berria liburua, Europako Ezker Berria. Informazio hutsa, eta hori zen arrakazta. Hau da, azten batean zin izan arrakazta, kazetaritza hutsa egitea. Baina egin eta deiarekin ere, izan genuen desengaino bat, azkenien esan bi hizkuntzak. Eta egia da, lehengotik hasi ziren, bai ideian da bai eginen, artikulu batzuk. Baina artikulola interesanti, hori danak gaztelera zen. Eta gainera, euskarazko ez ziren, betiko zeak, hau da, euskal kulturaren kontu batzuk, kirolaren kontu batzuk,
eta abar, baina hola, zerbait serio esanin, beti gazteleraz. Bela ez ikusi zen, eguneko 80 piku erderaz zala. Guri iruditzen zitzagun beharrezkoa zala euskara hutsezko edabide bati eustea. Bi egunkariak hori esan dut, elebidu modura zetozen, ikaragarrizko ilusia sortu zuten, eta etzan harritzekoa, egoera hartan, hemengo egunkariak izatea, ordura arte, pentsa izan zen, Laburte Espainia eta konpaini guztie. Guk hori intuizio modura izan genuen, baina, euskara hutsez beharko da, utzi beharko zaio, eta hola gelditu ginen. Eta transizioko urte haietan, erabatera aldatu genuen aldizkaria, bajak hasi ziren, nola ez, bai. Izan zen esan zigunik Zeruko Argia baino gehiago zarete inpernuko sua eta era horretako gauzaren bat edo beste, bai. Horgen den, Pilar Iparragirre, Lourdes Auzmendi eta Hirurok esate baterako, eta askotan errepikatu izan dut, refugium pecatorum, izan zala Zeruko Argia momentu hartan. Euskal munduko hori pekatarien babespea izan zala Zeruko Argia. Eta, bai, nolabait bai. Egia esan gu ginen, apuntatu ginen, momentu hartan sortzen nahi zien, mugimendu guztitara, ekologismoa, feminismoa eta abar. Eta, garrantzi handiko aldizkaria izan da, Zeruko Argia. Gero Argia bihurtuko zen, ez da 80. urtean, laro baten. 1980, eta hor kaputxinok lehendik ja urduri xamar zebiltzen, kontu esan, Zeruko Argia, hori, esan dena, ezkerreko eta aurrerakoia zen. Eta hortaz, arpidedun tradizionalek poliki-poliki utzi egin gintuzten. Gauzea da, poliki-poliki hori Zeruko Argia urperatzera zijoan itxasontzi bihurtu zala, erabat. Orduan, aldaketa ematen denean ja argiarakoa, bai Elisabetek eta bai nik utzi egin genuen, eta beste gauza batzuetara pasatu ginen. Hasi zien Zeruko Argiako redakziora hori okendo 22 saltzen, hor eutegen ikasten zuten gazte batzuk. Pello Zubiria, Josu Landa, Kika Monarri zeren noiz batzen azalduko zan. Guk aldin gendunen, beste hori Pilar, Lourdes eta Hirurok eta beste batzuk ere bai, momentu hortan, Jose Mari Ostolazak eta Jose Mizumalabek jende hau erakarri zuten, tartean Barandiaran bat ere bazan, bai, hori ere bai, eta hortaz, hoiei esker, ekipo horrek salbatu zuen, esan demezela, urperatzera, zijoan edo ia urperatuta zeon itxasontzia. Eta ez hori bakarrik, gero, baina ez hainbeste denborara, gainera, hori egunkaria sortzeko gai izan ziren baita ere. Lehenengo egunkaria, gerra betean eta baldintza haietan, ezta? Eta zer, eta bigarren egunkaria 1980an, konstituzio egunean, abenduaren 6an, irtentzan lehenengo aldiz, argiatik bultzatutakoa, Jose Mizumalabe, ibili izan hor lehenengo hilaren, ezta? Eta, egunkaria, euskarazko egunkaria.
oso jente trebatua zen, eta, bueno, kasetariz asko zakesena, eta esperientziarekin, argiarekin, eta bar, eta indartzu hasi ziren proiektuekin, baina resistentzia gogorrak egon zian, bai. Ze, klaro, aldi berean, batez PNV-en aldetik eta, etzan beren sokako jendea. Eta orduan, hasieran egon zen alegin bat beste bat ateratzeko. Dena dela, egunkariak bere bidea egin zuen, laster. Bestea, hor geratu zen, eta egunkaria sortu zen, eta, bere historia ezagutzen dugu, ez? Itxi zuten indarrez, Espainiako, gobernu eta enparauek, ez? Eta nola itxi gainera, ez? Ura impresionante izan zanango orduko irudiak dira, hori Torrealdai eskurlotuta zeramatenean, etxe homoren pare, eta eta hori Guardia Zibilen patrolak, handoengo hori Martin Ugalden, hori abia da zoron, eta ikargarri izan zen dure. Zaugarri izan ditu euskarazko kazetaritzak. Euskarazko kazetaritza izan da susmopekoa, izan da, eta esango nuke oraindik ere segurazko izaten jarraitzen duela, susmopekoa Espainiako agintarientzat eta, beti. Eta orduan, hori jazarri egin dute, ahal izan duten guztian.